Bueno, badakigu, rockak, musikak oroar balio duela lagunak egiteko, eta ibilbide honetan oso presente izan den lagun batek egon izan esango dut, eske patata jaten ari da. Nahi izan du, ikusiko dugu, susmatzen duzen hori izan daiteken? Bereziki presente egon dena? Bueno, ez dakit. Kiniela egin aurretik ikusiko. Sergio, igual. Kaixo, kokain. Ese moduz, ondo espero dut. Bueno, hemen gabiz, Jamaikan, badakizue alde batetik bestera nogala, da, bueno, nola ez, hemen ere, Jamaikan, kokain entzuten. Gora kokain. Gora kokain. Javitxu, Quintero da, bera? Zeona. Kristona, hasieratik taldeari oso lotuta gonden lagun batez ere. Manager lanak egin zituen garai batean. Eta orain munduari bira ematen ari da. Jamaikan dago. Osea, mundu osoan zehar dago. Hasi da munduari bira bat egiten, eta... Bidaiatzen. Aldoa unkitu egin zara. Bai, asko. Javi anaia moduan da, eta... Bai, eta bera joan da munduan bidaiatzera, eta nik aukera izan dut berarekin egoteko Georgia, Armenia eta Azerbaijan olako hilabete egun batzutan, eta gainera bidaiatzen ari da, jendea ezagutzen, eta jendearen etxean, turista horretan, eta traveler moduko horretan, ez? Jendearen etxean egiten du lo, eta jendearekin egoten, eta orduan bai... Ikusi dugun bezala? Eta egia da bera gure ibilbide guztian egon dela eta jarraitzen duela egoten. Izugarri lagundu gintuen bere garaian, eta laguntzen dugu oraindik ere, beti hor dagolako oso presente, eta bueno, pixkat igual publikoki aprobetxatu nahi, berari eskerrak emateko, 1000 aldiz esan diogu, baina beste bentsure... Aupa, Javi, txalo! Gure ator, Marta Elvira! Zemos abete, erdiko zabete. Espera, markatu. Oitura hona, ez da beharrezko. Zemos, ondo? Derrigorrezko ez da. Aldatu diot izena atalari. Adios. Rokipotia. Rokipotia. Zer esan nahi du? Potilloa rokerua. Pentsatu ez. Zerretik Roki eta Poti. Marta, gauza hauek aldez aurretik bileran. Baina grafismoan ez dut abixatu. Pentsatu dut, hauekin oso errez azala egitea, Rokipotia egin dut. Abixatu diozun horreiti? Nire buruari esan dio, nahikoa da. Nire buruari. Sartu baino lehen pentsatu, ez da potillo da, Rokipotia. Hauekin oso erreza izan da, potilloa grabatzea. Ze gustatzen zaie. Poteoa, kotilloa, dana. Poteoa, bizitzea, orokorrean. Orduan pentsatu, puntora joan nintzen grabatzera, baina itxita zegoen. Puntora? Ez dakit, agian handi hau badakite zertan ari nahi zen, Ordutegi atzen nolako ondo. Ez nuen asmatu, baina zu batzutan asmatzen dezue ordutegi guztiarekin, ez? Puntua nolan bereziki? Ez, bale. After bada, horregatik esaten dugu. Baina beste taberna batzuetan mugitzen zarete, bai, ala ez? Bai. Eta beste jende onarekin ere, bai. Ikusi nahi dezuen horekin ibili gare? Nola izan? Bai. Rokipotia! Pillo, nahi dezunean! I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Maria, hemen ere jo dute? Bai, oindala 6 urte zabaldu gendun taberna. Zaloa ere etorri da beste zehose jotzea, o... Bai, ez dakiz oindala zenbat urte egon zan Marrok. Eta hau izugarri gustatzaile, ez? Nei etorri, lase egon... Bueno, lasai edo juergan, ez, gehien bat lan. Maria, kafelitoarekin gaude, ez daki kokainekoek askotan eskatzen dute kafelitua edo beste zehose. Agian kafe torero gehiago, ez? Salbari ardo txuria gustatzen zaio. Txintxo portatzen dira, o...? Bai. Ez dituzu bota hemendik, ez? Espero dut ez botatzea, segula. Agian berandu dalako, bai, enblan, itxi behar detu haintxe bertan etxea, ez? Hori beste gauza bada, bai. Hori bai, Itzin behar dugu kokain taldekoei buruz. Orduan, ez dakiz esango dugun.
Kokaini buruz hitz egin behar bali badugu, beti gauza honak. Bai, hola. Espero nunez. Horrela da. Gauza harremana izan dezue, zertan ibilizarete elkarrekin? Jotzen suposatzen dut? Parekide izan gara. 20 urte beraiekin ezagutzen garela, gehiago izango dira ere. Eta nolakoa dira? Maitagarriak, gatorrak, artista hutzak, zezan gizut. Oso jente gatorra. Oso guapuak, bai, Musikari moduan nola ikusten dituzue? Niretzako oso musikari onak eta gaur egun infrabaloratuak bezala Euskal Herrian, bai. Azken dizkare nik uste gainez pauso galanta eman zutela eta ez dakit, egia esan gaur egun ondo daude, engranatuta daude. Bai, nik uste ardua bezala, gero eta hobeago, bai. Eskerrik asko bikote. Eta eskumina beste biei, Bai. Haitik ibiliko dira, Alba dira zengo dio mesake bat bialtzeko da, ber. Haupa kokein, solizionak 20 urte hurrena, da segi gurra emoten. Haupa kokein, 20 urte, zorionak. Hasi besterik ezi gaitukin, así que egurra. Ze esango dugu kokeineko buruz? Izazan oso jende herrikoia dira, herrian hori jende asko ezagutze ditu eta ibiltzen dira parrandan hemendik, bai arratzalde eta gabetan, eta jende atsegina dira. Eta normalen eskatzen dute? Adibidez, Guns N' Roses, adibidez, gehienez roka eta alakoak, bai. Bueno, kejaren bat aldearekin? Nik uste dute ondio pizkat izen gehiago hartu dutela Euskal Estenan, merezi dutela. Azken aldian pizkat buelta emon diote pizkat aldeari bai beste grabaketetan bai beste indar bat igartzen da, eta nik uste dut emongo dutela ondio zer esan asko. Bueno, conocí a ellos hacia el 2002, finales 2002, principios 2003, cuando me pasaron un CD de una canción sola. Ibilize audioteknikaria, managerra ere bai izan zara? Yo estuve una temporada de manager solo en la época de Lisan. Son una banda muy fácil de llevar, se puede ir a cualquier lado con ellos. 20 urte betetzeko lana handia egin behar da, 20 años haciendo rock, no ha sido una banda que cada 2 años, cada año ha hecho un disco, ¿no? Entonces yo creo que eso les ha dado tiempo a poder hacer las cosas muy bien y eso está reflejado en cada canción, en cada cómo lo tienen hecho y el alma que le han puesto en ello. Qué rico. Vale? Historiako lehen da biziko Rokipotia ze moduz? Ze politza. Bai, jende hola maitatzen dezuen jendearekin. Oso identifikatuta. Bai. Inork ez du gezurrik esan, ez da? Ez dakit. Bueno, pixa peloteo pixat igual, Eta ikerketa bat botako dugu hemendik, Fireball zer den nik ikasiet zuei esker. Han utziko dugu, Fireball. Nik etekien zertan, azkena txupitotan. Habe badakite. Gaur ikasi ditugu bi gauza, Fireball eta Rocky Poti. Dena erakutsi digu Marta Elbirak. Eskerrik asko.